Alde batetik egongo litzateke nola prozesu batean, hasi gaitezkeen pentsatu gabe agian baldintza guztiak ez dian ematen eta zalantza eduki dezakegun, ea baldintza horiek eman gabe aurrera egin dezakegun, baino gero benetan nola prozesuak berak bermatzen ditun baldintza horiek, eta nola prozesuak berak egiten goazen heinean eta egiteko moduagatik ere baldintza horiek sortzen ditun eta horrekin lotuta nola eragile desberdinen edo baita udala eta bertako langileen hasierako konplexutasun honen barruan, kostatze hori nola prozesuak berak eta prozesuak sortzen ditun baldintzak egiten duen batean bukaeran proiektuaren jabegoa izatea parte hartzaileena. Eta honekin batera ere nola neurtu behar ditugu nire espektatibak, guk gure buruari jartzen dizkiogunak, proiektuari jartzen dizkiogunak ere, eta nola hori malgutasunarekin landu dezakegun, eta nola ikasten dugunean gure espektatibak igual ez dira horren garrantzitsuak, ez dugu hor jarri behar muga eta malguak izan bargea, nola proiektuak berak hartzen ditun beste forma batzuk eta nola azkenean benetan asko oparoagoa dan proiektu. Oso polita izan da, nola proiektu osoan zehar eta parte hartzaile aktibo izan dian heinean, eta ez herritarrak bakarrik, bai herritarrak eta baita udaleko teknikariak ere eta udal lantaldea bera, nola hasiera batetik parte hartzaile aktibo izan da, eta beraien ekarpenak aintzat hartzen diala kontuan izan da, nola gutxinaka jundian eraldaketa hori egiten, eta nola azkenean bukatu dugun bai herritarrak ideien jabegoa behaiena izaten, baina baita teknikariak ere, eta nola